bueno, ni Maite Garcia naiz, jaio nintzen hemen, Gasteizen, baina Arrasaten bizi nintzen. Zein da zure lanbide eta gustatzen zaizu? Bai, nire lanbide hau da, ogi saltzailea eta asko gustatzen zait. Euskaraz egiten alduzu zure lanean? Gutxi, umeekin, baina pizkatxo. Euskaraz ez ikasi duzu, zergatik ikasi. Ikastolan ez dut ikasi ikastolan. Ikasten dut aekan, baina nagusi nintzen. Hauzoan hitz egiten aldut euskaraz? Oso gutxi. Umeekin, baina pizkatxo. Telebistan euskaraz entzuten duzu? Telebista ez. Eta musika eta liburuak? Musika entzuten dut, Itoitz, talde bat da, Lautellatu gainean, eta beste taldeak, Ertzaina edo Egan edo... Zer esango zenik guk animatzeko euskaraz izatea? Gure hitza da, nengo hitza da, eta ez badugu erabili, galduko da. Nola ditzen zara? Rosa. Nongoa zara? Etxebarrikoa. Dakizu non dagoen Etxebarri? Bilbo ondoko. Herri txiki bat da. Zelan bide duzu? Atezain lan egiten dut hemen. Zure lanbidea gustatzen zaizu? Bai. Zer egiten duzu? Gauza pilo bat, begira, egiten ditut fotokopiak, konpontzen ditugu gauzak, adibidez zerraiak, ateak, mailak, beste batzuetan deitzen diegu beste profesional batzuei, hartzen ditugu telefono deiak. Noiz ikasi zenuen euskaraz hitz egiten? Orain dela 15 urte, hasi nintzen euskaraz ikasten, eta orain nabil ikasten berriro, hasi naiz berriro ikasten, hobetzeko. Eta euskaraz irakurtzen duzu? Bai, denbora baldin badaukat, bai, baina oso denbora gutxi daukat irakurtzeko lan egiten dudanean, gero euskara ariketak egiten ditudanean, eta batez ere irratia entzuten dut, euskaraz irratia. Zergatik ikasi duzu euskaraz? Zergatik, batez ere bi gauzengatik. Gure artean euskaraz hitz egiteko eta gero ere lan egiteko behar dudalako. Gero eta jende gehiago hitz egiten dugu euskaraz, orduan gure artean ondo ulertzeko eta hizkuntza ez galtzeko hobe da hitz egitea eta erabiltzea gure hizkuntza. Euskarazko bizipen polit bat kontatu alduzu? Hemen adibidez institutoan, kultura astean edo euskara egunean egiten ditugu dantzak eta oso ondo pasatzen dugu guztiok ikasleek, atezainek, irakasleek ere, eta oso giro polita sortzen da egun horietan, euskararen inguruan. Norekin ikasi duzu euskaraz? Euskaltegietan, nik ikasi nila nagusia nintzen, euskaraz ikasten hasi nintzenean, eta euskaltegietan ikasi nuen. Zein da zure izena? Odei. Nongoa zara? Gasteizkoa. Zein da zure lanbidea? Fotokopiagailuak konpontzen ditut, teknikarian ikasi. Eta kostatzen zaizu zure lanbidea? Bai. Eta zer egin duzu? Zer ikasi dudan? Enporrela. Erdi mailako ezikleta ziklo bat, elektromekanika inguruan.
Noiz hasi zinen euskara ikasten? Ba, txikitatik. Hemen barrutian, Zergatik. ba, euskalduna naizelako, euskal herritarra naizelako. Ze aukera duzu euskeraz hitz egiteko lanean eta harremanetan? Kaleko harremanetan, edo? Ba, lanean baia leku guztietan, ze ikastetxe asko ditugu eta euskaltegiak ere bai, eta ba, bueno, jende asko ere eskera egiten du bere lan postuan. Aukera duzu euskeraz hitz egiteko kalean? Bai, baina, bueno, nire ingurua nahiko euskalduna delako. Baina, bueno, bere badaude lekuak, nahiz eta zuk euskeraz nahi egitea nahi duzun, ezin duzun nahi. Zer jende ez daki. Kontatuko diguzu zure liburu eta musika gustuko na? Nire? Liburu eta musika. Liburua, ez dakit izena, bai. Lagun armatua. Eta euskarazko musika talde bat, ba, kortatu nego barriak. Anestesia. Zer esango zenuke guk euskeraz ikasteko? Baina, batez ere, euskalduna garela, euskal herritarra garela, eta gure hizkuntza dela. Egunkaria irakurri duzu? Irakurtzen dut, bai. Noiz behinka. Euskaraz bai. Nola da zure izena? Rocío naiz. Eta zein da zure lana? Ni liburu betegi batean lan egiten dut, Gustoko duzu zure lana? oso gustora gainera umeekin nago, eta gainera haiekin euskaraz hitz egiten dut. Zergatik euskaraz ikasi duzu? Lanagatik behar nuelako eta nire gustokoa da. Nola erabiltzen duzu euskara? Lagunekin, lanean edo beste... Lagunekin, lanean eta umeekin. Zenbat urtekin ikasi zenuen euskaraz? Hasi nintzen karrera bukatu eta gero. Ni lehenengoan hasi nintzen erderaz, egin nuen karrera eta ikastola ere, eta gero bukatu eta gero karrera hasi nintzen euskararekin. Ikusten alduzu kateak eta egunkariak euskeraz? Bai, hori egunero ikusten dut eta irratia entzuten dut euskeraz. Eta hori ona da gero hitz egiteko eta joera hartzeko. Zure familiarekin hitz egiten duzu euskeraz? Ez nire familiarekin erderaz bakarrik, haiek ez dakite. Gomendio emango diguzu guri euskeraz hitz egiteko eta erabiltzeko? Lehenengo gauza entzun behar duzu telebista eta erratia euskeraz. Eta gero, zure lagunekin eta norbaitek euskera hitz egiten badu, hitz egin behar duzu haiekin. Horrela jariotasuna hartuko duzue eta zuentza primeran, eta irakurri euskeraz. Gainera, liburu oso polita daude. Adibidez, Jeronimo Stiton daude erderaz eta euskera, eta erderaz ondo daude, baina euskeraz primeran. Eta gero Nur, ezagutzen duzuen Nur, eta oso ondo daude euskeraz hitz egiteko. Euskeraz irakurtzeko eta primeran lagunatzeko. Lagun eta erdi ere liburuak oso onak dira, daude asko irakurtzeko. Euskaraz biziten polit bat esango diguzu? Bai, nik adibidez lehen esan dut, ni euskaltegian hasi nintzen euskeraz ikasten, eta hor lagun asko egin dituen, eta orain da nire lagun mina. How to get inside it and reveal it when pain is the government that covers the unknown. Nola deitzen zarete? Nongoa zarete? Bueno, ni Rosa naiz eta hemengoa naiz, Gasteizkoa naiz. Ni Carmen Rudelarria naiz eta hemengoa naiz, ere bai. Bale? Bale, zeintzu dira zure lanbideak? Gustatzen ari zaizu edo lanbidea? Bai, ni medikoa naiz, hain zuzen ere pediatra, orduan asko gustatzen zait nire lana, eta egunero egiten ari naiz, hemen osasun zentro, gure osasun zentroan, bale? Eta ni erizaina naiz, eta, bueno, izugarri gustatzen zait nire lana, izugarri. Ez ikasi zenuten euskaraz, zergatik? Hasi nintzen euskaraz ikasten,
lanpostu finkoa lortzeko, bai? Gero, behin lortuta, gero eta posagoa, eta erabiltzen dut euskeraz hemen kontsultan, ez hainbeste, baina familia euskaldunekin hitz egiten dut beraiekin euskeraz, eta umeekin ere bai, bale? Eta hasi nintzen duela ez dakit ja zenbat urte, 15 urte. Ez nekin ezer, hori da. Eta ni txikitan eskolan ikasgai bezala zen matematika, gaztelania, euskara. Eta bakarrik hori hura, aditzak ikasten dituen, eta gutxi ikasten nuen. Orduan gero, erizaintza ikasketak bukatu eta gero, hasi nintzen ikasten seriotan, ja lanpostu finko bat lortzeko hori da. Baina asko gustatzen zait, eta, hemen Carmen bezala, hemen hitz egiten dut, umeekin batez ere, eta gurasoekin, eta, beste lankidekin, eta nire seme-alabekin etxean, ere bai, hori euskaltegian ikasi nuen. Hori da, Ikan Udaberrian, eta... Ikan eta Udaberrian ni. Eta gero barretegi batean, ume bezala, barretegi batean. Gure denboran, gure... Denbora librean, ezen ordutegian, lan ordutegian, kanpoan. Orduan Eta esfortzu handia, izan da, niretzat, guretzat. Orduan garrantzi handia, du, euskeraz ikasi, hitz egiten, gero, zuen artean hitz egiteko, eta lan egiteko, batez ere, hemen Euskal Herrian. Zeuen lanetan, harremanetan eta bat gauzetan, euskaraz hitz egiten duzue? Lanean batez ere familia euskaldunekin. Gero, hemendik kanpo, astero, joaten naiz talde batekin, mintza laguna, euskeraz hitz egiteko. Astero, egun batean, eta gero batzuetan lagunekin. Ni Carmen bezala, hemen umeekin, gurasoekin, eta gero etxean seme-alabekin, eta ikastolan, patioan, Euskarazko bizipen polit bat kontatu aldi duzue? Ez ere barretegian. Imagina ezazu, duela 10 urte edo, joan ginen Lesakara. Lesaka barretegi bat da, eta Nafarroan, dago kokatuta. Orduan, gure bizitza, egun osoa izan zen euskeraz. Imagina ezazue, batean dena euskeraz. Egun osoan, goizez, arratsaldez, lo egin bitartean, dena euskeraz. Baina esperientzia oso polita eta berezia izan zen niretzat. Euskarako liburu eta musika gustokoena zeintzuk dira? Niri musika gatibu, eta izea maiz, ertzainak, eta, Telebista kantuak ikusten dituzu euskeraz? Batzuetan bai. Ni irratia, batez ere, kotxez. ETB Kirola, batez ere nire etxean. Eta nire etxean marrazki zidunak. Zein da zu izena? Jokin Gutierre ditzen naiz. Nongoa zara? Hemen, Gasteizkoa naiz. Zein da zure lanbidea? Ikasla naiz, momentuz. Gustatzen zaizu zure lanbidea? Ikastea oraindik ez. Gero lanean aritzen nahitzenean, igual bai. Zer egiten duzu? Aplikazioen garapena, informatika. Eta, lanean ari naizenean bai, baina ikasten ez. Ez du gustoko ikastea. Non ikasi duzu euskera?
Arantxabela ikastoran ikasi nuen, baina, bueno, euskaldun zaharra naiz, gurasoak badakite euskaraz. Ikusten duzu telebista euskera? Ez gehiegi, ez daukat denborarik egia esan. Noiz egiten duzu euskaraz hemen auzoan, zure lanbidean? Lanbidean ez, ikaslea naizenez, ingeles ez, bale? Orduan, klasean ez dut hitz egiten euskeraz, baina gero auzoan ogia erosteko edo zer, gero eta gehiago saltzaileak badakite euskeraz. Eta gustatzen zaizu hitz egitea euskeraz? Noski baietz, gauza berezia da, eta ez guztiak ez dakite euskeraz egiten, orduan gauza polita da egitea euskeraz. Kontatuko zeniguke zure bizitzako euskerazko bizipen bat? Urruti ez bateko, aurten bertan, Barrutiako taldearekin joan ginen partio batera, eta maitzerakoan epaiarekin eta beste entrenatzailea hitz egiten da, esan ziguten kriston lorpena zela euskaraz egitea eta futbolean euskaraz aritzea, eta beraiei gustatuko litzaieke dela euskaraz egitea ere, eta polita da. Euskarazko gustuko liburua eta musika? Musika berritzarra edo gobernoz gustuko dut. Eta irakurtzen, ez dut gehiagi irakurtzen, egia esan, ikasla naizenez denbora gutxi daukat, baina Zoaz Infernua bestena izan zen azkena irakurtzen nuen eta gustuko izan nuen. Zer esango zenuke euskera zabaltzeko? Euskera zabaltzeko? Zuek jarraitu behar duzula euskeraz egiten eta ahalik eta gehien euskaraz hitz egiten, guztiak ezin dutelako egin, eta orduan zuek dakizuela euskeraz, aprobetxatu. From the mountain with the teeth and claws exposed, and the girl who cries is justified, as everybody knows, and the soldiers sing the chorus, and the chorus marks a sign when